Kaixo lagunok, gaur urduri nago, klarinetea ezagutuko dut. Zer gertatzen zaizu? Ez duela soinurik ateratzen. Haize instrumentua da eta putz egiten ari zara. Bai, haize egurrezko instrumentua da. Eta hemen egon behar den egurtxoa, falta zait. Kaina falta zaizu. Lasai, tita konponduko dugu hori. Bai. Kainabera esan dezute, hemen dezute kainabera. Hori ez dela, mi haizena du. Eta nik uste dut nire lagunak beti txantxetan ibiltzen denak lapurtu egin didala. Ikusi zaitut, patrikan dezu. Hau zer da? Hemen zure mia. Ai, hau bai. Begira, brida honekin ahokoan lotuko dut. Eta listo, jotzeko prest. Aizu eta zergatik da hau baino txikiagoa. Begira, musika eskolan baditugu klarinete bereziak ikasle txikienentzat. Eta klarinete hau musika eskolako klarinete txikiena dela ziurtatzen dizut. Ez. Nik badakit badagoela musika eskolan klarinete txikiago bat. Ez da posible. Ez, ziurtatzen dizut. Ikusiko duzue. Eta klarinete hori, rekinto izena du, eta zuena baino txikiagoa da. Banekien banik. Familia guztietan gertatzen den bezala, tamaina desberdineko instrumentuak daude. Eta gero eta txikiagoa musika tresna, gero eta soinu altuagoak egiten ditu. Adibide honekin, seguro hobeto ulertuko dezutela. Ea, bitu. Hartu bana. Eta, putz egin. Eta ni? Zu baita? Nik ere nahi dut. Nirea, txikiena ez bada? Orduan, hau izango da musika eskolako klarinete handiena. Seguro? Bai. Ez? Baiet. Ez. Baiet. Ez, hori saxofoia da. Ez klarinetea da. Ez, Bueno, hori... lasai. Maite, kargituko dugu. Maite. Hau zer da, saxofoia ala klarinetea. Klarinete baxua da. Tudela eta kanpaia dauzka, guk jo ahal izateko. Eta soinu grabeagoak egiten ditu. Politxaren klarinetea eta bere familia. Eta mota askotako musika egin dezake, entzun klezmer musika.
eta goxoagoa. Eta martxosoa. Erabakita, klarinetea ikasiko dut.